Aitite nun dagoen lurperatute badakizue? Aitite lurperatu zuten, Derigo Kanposantuan, pasillo batetan, Jendea zapaldu dezen. jendea zapaldu dezen, eta hilberatu zuten Cecilio Zabalarekin elkarrekin. Baina gero, ez dakit, 10 urtera edo altara izan zutenean, pasillo horretatik erosi zuten Nitxo bat. Osario bat, nitxo baino osarioa zen. Eta nok esan dutzu hori jente zapaldu da izan? Amak esaten zuen. Amak esaten zuen. Eta gero, Zabalaren alarguna, bere ilusioa zela eta bere hiltzen zenean, bere senarrarekin hiloberatuta izatea, amari eskatu zion mesedez berak importatzen zaion, zornontzara ekartzea, nitxo bat erosu zuten, eta nitxo horretan gero bera ere hor hiloberatzea. Eta amak esan zion, niri berdin zai, beste batzuk Kanposantuan ateratzen dutenean osarira botatzen dituzte, zer ilusio bada, nik hori ez deko atezelako arazorik. Eta orduan, 3 daude elkarrekin hiloberatuta zornontzako Kanposantuan. Cecilio Zabala, nor zan, Cecilio Zabala zen Aititerekin fusilatu zuten beste pertsona. Eta biak fosa komunean hiloberatu zuten zitenak.